Bueno, ba, ama izan da gero gauzak asko aldatzei, ez? Ba, azkenien leno denbora mordoanaken kirolataz disfrutatzeko, ez? Ba, mendira juteko eta asteburutan edo porretan, ba, beti zeon erteran bat, ezta? Baina bueno, ba, gero azkenien ama izetezea, lelenekin saiatzea, ba, jarraitzen, ez? Ba, zure erritmukin da hori dana, baina ja bigarrena etortzanin ez da, gauzak asko aldatzea eta bueno, ba, azkenien ikasi berde dezuna da, ba, bueno, ba, bendiletaz edo beste kirol batez beste era batea disfrutatzen, ez? Ba, umiek hartu eta ba, adibidez tontorra hondileta jun berrin, ba, bueno, ba, basiratxo bat inmenditik eta ez, ba, behai erakutzi naturi eta behai erakutzi baitare gozatzen, bai naturataz da bai kirolataz. Eta bueno, ba hori, ba mugimendu neoten. Beti gaude zerbaiti lotuta, atera zure denbora. Emakumeok mugimenduan!